Gipuzkoako senior gizonezkoen lehen mailako liga hasieran 3 porrot jarraian jaso ostean, DKS taldearen etxean irabaziz hartu zuen arnasa Harri BKL taldeak. Emaitza on horri jarraipena eman nahian, garaipen berri baten premia zuten behasendarrek. Goierretarrek errotaundi ISB taldea hartu zuten larun batean Antzizar kiroldegian. Eta neurketa Jon Lekuonak entrenatzen dituen mutien aldekoa izan zen, behasendarrak 74 eta 72 gaiendu ziren eta. Garaipenarekin sailkapeneko erdikaldean kokatzeaz gain, taldeak sentsazio onak berreskuratu ditu. Bai, emaitzarekin bai, 74, 72, bueno, emaitza ona etxekontzako, sufrituta talde on baten kontra eta gure gainetik zegoen talde baten kontra eta, bueno, bai, gustora. Nola ikusi zu partidua? Bueno, nahiko ekilibratuta junda, hasieran abantail txiki bat hartu dugu eta gero bigarren laurdenean beraiek ere beraien lana ondo egin dute, oso intenso golazten dute eta, bueno, pues, zaila jarri dizute. Hirugarren laurdenen beraiek aurretik jarri die eta hortxe esfortzu txiki bat inberra izan dugu eta, bueno, azkenen 10 puntu hartu ditugu eta ondo irabazi dugu. Maila honeko taldea, ez? Aurkariak maila ona, hor sailkapenean ere goi aldean aurkitzen dira da taldean. Bai, oraindik ere denboraldi hasiera da eta oraindik ez dakigu nola maila nola egongo da, baina bueno, guri tokatu zaizkigun partidoetatik, nahiko maila altua dagoela esango nuke. Hauek gorantz zeuden, 3 partidu irabazita eta bakar bat galduta, gu alderantziz bat irabazita eta 3 galduta, eta bueno, horrek lehenengo 3 partidu galdu izanak, maila nolakoa den erakusten digu, eta nik uste eta hauek erdialdean edo goikaldean ibiliko direla, talde polita daukate. Zuek pixkanaka ez, partiduz partidu goruntz. Bai, hori da intentzioa. Lehenengo 3 partidoetan zaplastekoak jaso ditugu, 3 jarraian, ez gendun espero, bueno, jolastu ditugun taldeak uste dugu onak direla, baina, bueno, pues, 3 jarraian galtzea, joan den urtekoa eta gaina etxean 2 galtzea, bueno, min pixkat egin digu. Baina, bueno, pixkanaka bagoatz berriz ere martxa hartzen eta espero dugu, bueno, garaipenak iristea. Bueno, 74 eta 72 izan da emaitza gustora. Bai, bueno, ni berezik aste honetan gaizki bilinez, baina, bueno, atzo entrenamente nahiko ondo inun, da, bueno, ondo. Gaur ondo irabazeu, partidu ondo irabazeu, eta guztua. Bueno, hasieran ondo hasia, defentsa honakin da, transizio azkarrakin, eta markagaiun hola utzigu diferentzia hundikin. Azkenen, bukaeran nahiko ondo aguantau deu, bigarren zatin bajoi aukide, baina, bueno, bukaeran nahiko ondo. Baina esan barra da, aurkariak sailkapenean hor goraldean daudela, 3. postuan aurkitzen direlat. Bai, Azpeitiarra beti teknikoki oso nadie, ekipo gaztea zan, eta, bueno, gu nahiko ondo indeu, behaiek 3 eta bazik ozten, gu alrebez, 1 eta 3, irabazi barrazen goran engantxau eta boteko behize, eta azkenen lortu deu, eta hor gare behize, goran. Azken partidoak ondo ari zaizkizu ateratzen, ez da? Azkenak irabazitu, 2 irabazita, 3 galdu eta 2 irabazita gare bain. Aurtengo taldearen helburua zein da? Helburua hasieratik lehenengo lauetan sartzea da. Behasain bezalako herri batek, ekipo bat hor dauke eukibarra goran beti, eta helburu hori da.